Itzuliaren antolatzaileek eta Gernika Lumoko udalak eragile desberdinekin batera, Gernika Lumotik pasatzen den itzuliaren etaparen nondik norakoei buruzko xehetasunak azaltzeko aurkezpena burutu dute. Benetan, niretzako postasuna zuek amenu guztie. Eta ganera, hau lekue, estraineti zuekaz, ze barriztu do osorik, hilik egon gara preparetan, eta geur eberdatien zabaldu du, da gero lehenengo aktoa edo esaten dena, zuekaz amene itxie, benetan, enmarketa itxiko hor lekuen baten, ze oizmendiko apetor direkara betan, da, nik ez dut, geuse askori esateko, bakarrik posira bela zuek amenu guztiegaz. Eta hemen dago gorka, hau da, kirol, berabe ziklisti zinekoa, kirol arloko ardura dune, eta hemen dugu Iker, da Ikerrek da, burtsuetan antolatzen da bena itxuri osoa, ezta? Osoa edo, Osoa. Eta berak azalduko dugu etapi ezelan dan, eta horre geusek. Ze peiope esan duztie, berak hartu dela parte hori diseinetan, nundi nola joan biduen, da horre geusek, ez da peio? Bueno, Iker, zeuri da berrie, Bueno, beste barik, Jose Marik esan duen moduen eskerrik asko, gaurko aurkezpen ekitaldi honetara etortzia gaitik, berez aurkezpena ingo dugu, itzuliaren 5. etapa horretako aurkezpena zuokaz batera. Udala berabe, hori nahi izen dugu, ez? Zuek gaur hemen egotia, harrera bat eitia, hemetik bajatuten garenean hor udaletxe aurrian argazki bete atarako dugu, danon artian, eta gero hemen luntz txiki bete prestatute dekogu, jatekoa eta edatekoa, ekitaldi amaituten dugunean, danok batera egoteko, eta zuen artian, era guztietako anekdotak kontetako. Ni Jose Marigaz oindala ez dakit usteote iaz ustaian edo bildu nintzela Jose Marigaz eta proposatu nintzen Gernikan itzuliaren etapa amaiera bat ekartia. Batez be, txirrindularitzari zaletasun handi dagoelako Gernikan, ikusi besterik ez da egin behar, bazen bete txirrindulari zauzien, baina berez zaletasun handie dau txirrindularitzari, eta historiari begiratute azkenengoz Euskal Herriko itzulie Gernikan oindala 56 urte izan zen, azkenengo etapa, orduan Donostitik Gernikara eintzan etapa goizez, orduan Riot txirrindulari frantzesak irabazi zeuen, hori orain dela 56 urte, eta egun berdinean arratzaldez Gernikatik Bilbora erlojupekoa egin zen, 53 kilometrokoa. Oindala 56 urte. Gertu hau, 1985ean Euskal Bizikletako helmuga egin zen bertan, Gernikan, horrek esan nahi dugu, orain dela 30 urte, eta orduan Alberto Eli txirrindulariak irabazi zeuen. Orduan nik pentsatu neban, sasoia zala Gernikak itzuliko etapa amaiera bat izatia. Eta proposatu nintzenean, nik uste dut ados egon zinela eta ja ordutik ona lanean hasi ginen aurtengo ekitaldien 5. etapa Gernikara etorteko. Eta horregaitik antolatu dugu gaurko aurkezpena, gehien bat argazki polita hau ataratzeko zuekaz batera, gero berandu hau txirrindularitza eskolako umeak betorriko dire, bizikletakaz eta maiotakaz, eta hor argazki eder bat atarako dugu zuekaz guztion batera. Gaur hemen zeusienok Jesus Ruiz Terán, Fede Etxabe, Enrique Gerrikagoitia, Mikel Elgezabal, Beñat Intxausti, Antxon Luengo, Mikel Artetxe, Ruben Oarbe Askoa, Rafa Mateos,
Toñi Alcañiz, no sé si ha venido, sí, ha llegado, ¿no? El asturiano de grado que vive en Guernica, Pello Bilbao, Carlos Rementeria gero etorriko da, Ager, Ereñokoa, Gorka Gerrikagoitia eta Bingen Fernandez ere gonbidatuta izan dira, baina bihar Miguel Indurain saria daukate eta gaurtik ja kontzentratuta daude Lizarran. Jose Ramon Goienetxe bebai, eskerrik asko, gaur etortzeagaitik, Juan Silloniz eta Aritz Orbe eta Roberto Laiseka. Uste dut danak aipatu da zela, ezta? Lander Reuba faltaiako, gonbidatuta dau, badaki ekitaldia dauela, eta oraindik igual agertuko da. Eta besterik ez, eskerrak emon, asmoa hori da, zuek azargaztia ataratzea, zuek batzea, eta hor jarri dugu Gernika Lumoko profila, usten dozuena, 5. etapa horretan, Orduñatik urtengo dana, 172 kilometroko ibilbideagaz, eta ez dakit Pello, torri alazara, nirekin batera eta saldo apurro batez be, azkenengo kilometroak. Zuk ezagutzen dozuzenak ondo, ez dakit horre 6 kilometrotatik aurrera landu dozun ibilbidea, nahi baduzu komentatu apur bat, txirrindulari hori guztiei. Bueno, ni batez be azkenengo 60 kilometrotan sartuta purtsu betezkue eta udaletxiaz batera eta baitxe itzuliko zuzendaritzaz batera. Apurret udaletxeko kibazen eskaera kontutan eukine, ondartzetako itzulize egin gure esan. Eta gero beste eskaera bazan, jaitxieran esan baitzi etapie bai, ez da, segurtasune aldetik. Eta orduan, pentsauen duen, neure gehi itzen zan, etapi itzuliko, etapi itzulizen identidadi emoteko, apurtxoa selektibo izan bizan, eta ondartzetako itzulizeri, pikante apurtxoa sartu, ez? Orduan, akordako pasoa sartu gendun, eta gero hostien atxitxurantza joan, handik azte itxik ereñora, errigoitxik, gero Nabarniz, eta hostien, aldatikeko igo erie, forutik, metxiketik gero errigoitiko errepidena barriro duten da, ez? Igoera ez ezagun bat, segurazki inok ez banapesteko karrera baten egitie, eta nik uste hori, joko taktiko politxe platietan da dela, eta interesgarri ez, gero azkenengo ajangizera igora txiki horregaz bai, purtsu lusatziarren eta herrigo txitxik jarraizen eta esertzeko, ez? Nik uste plantamentu politxe geratzen dela, eta oso zabala, gatzada, aurre ikusti zer gertatu lehike, ies handi baterako aukeri lehike, baitxe talde txiki bat entzeko esprinera, zein non hor bakarrik entzeko aukeri dela, eta oso zabala. Eta hortik, akordatik gora, normalean igotzen den lekutik izaten da, alde batetik edo bestetik nondik igotzen zarete akordara? Akordara, antzoratik igotzen da, esaputxoa gametxotik, gametxotik, errepide aputxoa zabala badalako, eta batez be pelotoi abiadura pixkat galtzen da akordura. Orduan, azkeneko kilometroetan bide estuek egongo dira? Bai, bide estuek egongo dira, ez azkenean pena bat izango zen ondartzetako itzuliz egaz bakarrik Gernikera sartzie, azkenean, normalin itzulika taldiek ez da guzturik egiten esprinterrak ekartzeko, eta, punterengo korredore batek irabazteko, ibilbide gogor bat eta selektibo bat jartzien ikustetan proposa dela, eta hemen inguru honaren horretarako 1000 aukera eukinde, dena bat izango zen. Etapieri zailtasun apurtxo bat esartzi, ez? Baina Pedro, o Pello, markatu. Sorterik onena, Orduña, Gernika, Lumo, etapa horretan eta aurretiko etapa guztietan bai itzulian
bertan, ia itzuli hona egiten dozun, eta guk amestuko dugu, ia Gernikan peio ikusten dugun eskuak altzatzen helmugatik pasatzera guan. Eskerrik asko. Txalo dira hori izango da, bosgarren etapa, hurrengo egunean itzuliaren amaiera izango da, Eibar etapa klasiko horrekin, aurretik be ibilbide gogorra egongo da batez be, Zarautz Beasain etapa horretan, itzuliko 3. etapa horretan, ikusiko dugu, nola garatzen den itzulia, nolako maila erakusten duten etorriko diren txirrindulariak, izarrak estatozela edo izen handiko txirrindulariak estatozela esaten dute, baina itzuliak osagai guztiak izango ditu, itzulia dalako, lasterketa handia dalako, txirrindulari onak asko datoz, eta talde indartsuak datoz, buelta askotan podiuna lortutako txirrindulari asko, irekia izango da itzulia, eta ikuskizuna ziurratute egongo da. Eta beste barik, ez dakik, Jose Mari, zer aipatu nahi baduzu amaiera emoteko? Bueno, nik esan, zer eskatu bierba da, nik neuretzako eskatu bierba do, horre gunerako, benetan gurenek, peio, zuk esan zuko den, eskuik atzeti, lehenengo ametsi udaletze hori izango da beti, hortxe paso zerra da bolekoen. Peio narrazi horrek guztie, txela izango lehitz. Bueno, ez da gauze bat, nik ez da izan dekusuen antolatute, baina horre helmugarako, ez da leku berezizeko dukin mugazuz, ez da kitxo di. Horretara, horrek danak, abendauzena, zue dano, leku berezizeko kitxeko, euriri aputxo bete moenaldi edo rekonozimentu moduen, ez da. Ikerrek hori izango duzku, gorkari izango txo, eta gero kontaktu zuekaz, eta zuek hor galdut egon barik, metan edo ez da inun izango da hori, eurentzako lekuen guri baino harina eureri ditxik. Da, den ez da duen moduen ikerrek, argazkizik ez da izan antolatute dugu zuzen, horre gaztetxu gaztetxeko, ez da? Eta gero du, holan, zeuen arkin berbaitzeko, ardautxuen, eta pintxotxuen, Berizen die beretzen zen, berizintarik ez da etxen. Honen inaugurazioa etxik, eta horrega etxik baino bizi hau, zebe gabutxu berba edo, geuze gogoratzen zen. Nesantzutera, eskerrik asko etozerako, eta dezteko postasutat dizera, zuekaz, lehenko ekital dizera hemen, gareto barrezen, hau inauguretik. Egun horretan, datorren parikuen bik gunean egon nahi badozue, neuri esan eta etorteko aukera eukingo duzue. Nahi badozue ikusle bezala lasai egon beste leku beten, inongo arazo bari, baina helmugan bertan egon nahi badozue, emon niri esan niri emon izena eta etorri izango zarie pega bari. Hala neuke botako zuen WhatsAppa, gogoratuteko, eta gero zuek ziurtatu du, ia nortzu zatozien edo nortzuk ez.